Joseba Berin hasiko naiz, Joseba, 10garrena. Honek ez du bumarik. Hau beti guztu hartzen da. 10garrena da, baina ez dakit zuretzako, ez dakit ilusio berezia egin dizun edo urtetik urte begia horitzen ari zeaten egon da. Oikunta beti egiten baino 10garrena egin dut. Hora Isabel, lehenengo gura irabazi zenuten etikia, denboa pasa da, ez da? Hau zuretzako, ez dakit, orgullo bat izaten jarraituko edo segituko edo. Uste bako ez, gero da horretu txaitu ordu, gero da primero jo. Ez altzeak egoitzen nahi hon da? Ez, uste eta gehiago hobeto. Oso da, zorionak, Isabel zuen ere, goinaz. Ez dakit zuri zu hor tartean aritzen zarela odolkiek, leheneko aldiz irabazi zenutenetik, orain honta ez dakit asko aldatu diren, egiteko moduan edo sekreto berriren bat edo garaiak aldatzen joaten direnez, beste zerbait sartzen diozuen edo. Hau tradizionalki jende honen zeta dala, eta berdut jarraitzen den. Badaki, disfrutatzeko garaia da, eta zorionak jasotzeko, beraz, txalo bere bat mesedez, fuerte el aplauso para los nuevos ganadores, los nuevos reyes de la Mozilla, Orlando Banateguía.